Bera zen 7. semia, eta aurreko 6 jaio ziren Tximiztenian. Eta gero, familia handia zen, asko ziren, eta orduan pasa ziren Larramendinera. Eta han jaio zen, 1912an, maiatzak 4. Batzen eskolara Bitegira. Eta mendira joaten ziren, iratxe bila, ainalkila bila, eta horrelek hasi zuen mendian izenak, ibiltzen tokiak, atxonakin, atxakin. Beti becerrian, beti baratzia, ama joaten zen saltzera. Amonak iten zuen tratoa bildu egunero, hurrengo egunean Irungo plazan saltzeko. Egin zuen itxia, hemen lurra beria zuen, udaberri, bai. Beti zuen hitz hori, ikasi. Eta albalin bada, zuen gehiago dakienekin, arekin zerbait ikasko duzuta. Maximok egiten duen gauza da ikusten zuen 70. hamarkadan aldaketa izugarriak ematen zirela oro har, baina inguruan ere. Industria gehiago, biztanle gehiago, etxe bizitzak kendu bota berriak egin. Eta orduan bera konturatzen da, bere txikitako paisaia eta berak ezagutzen zuena bizitza osotik eta desagertzen ari zela. Eta ondorioa oso ez ezaguna egiten zitzaiola. Gai izan zen, pentsatzeko eta islatzeko nolakoa zen berak ezagututakoa. Eta hasi nintzen ikusten toponimoak nun nahi, baserriak, bideak, bidexkak, putzuak, landareak, animaliak, eta esaten nuen, nola da posible zer da hau. Eta gero hori dena buruan edukitzea pertsona batek, ez? Eta hori dena kokatzea eskala batean, inungo beste informazio gabe, txundituta gelditu nintzen eta pentsatu nuen hor altxor bat zegoela. Mapak handia ziren eta maila ireki, eta bere maila irekiekin, hemen eroten. Ni konturatzen nintzen, gara, joan da argila, ez duzu ikusten. Osea, etzen ja argila naturala sartzen, baina bera hor egoten zen, oso gustura. Pasatzen zen denbora nahi gabe eta disfrutatzen zuen gainera, egiten eta... Mapak duten fetxak dire 1924 edo 25ean Hondarbian nolakoa zen, orduan berak zituen 12-13 urte. Ez gehi, orduan memoria aldetikan oso memoria ona zuen. Nik uste dut, gaina baserri batzuk mapan agertzen direnak berak ere ez zituela ezagutu. Berak aitua zuen eta jarri jatu, baina inkluso berak egin aurreko ja falta ziren. Jonak ez zaukan delineazioko ikasketarikan, berak ulertzen zuen eran egiten zituen, baina bai beti maparen onduan zeuzkan bere horri zarrak, mapan marraztu aurretikan, berak bere frogak eta egiten zituen, agertzen den baserriak ze frontala duen, ze zeharkako bista daukan, berak lehendikan prestatua zuen, berak bere memorian nola gordeta zeukan, badaude baserri batzuk, urtien poderioz aldatu egiten zituela, da ni horitzen naiz, mapa batian baserria borratzen, baserri hortan obrak egin zituzten, eta nola baita ere bilakaera hori aurrera emateko. Biltzen ditu bitxikeri asko. Oso gutxi daude horrelakoak. Guri erakusteko, mapetan eta Hondarbian nolakoa zen, eta horregatik joaten ginen Jaizkibelera eta txoko batzuk esaten zigun. Dena buruz egin zituen, mapa guztiak. Eta dena, ez dakit nola esaten, a mano alzada, osea, azten zen arrokak eta gero beti eta ez dakit zer, zuen erabili inoiz ez kartaboirik, ez reglarik, ez deus. Bere handitasuna izan zen lehenengo gauza harritu ninduena. Oso lan politak izateaz gain oso handia direla. Daukate 1,10 metro gutxi gora berako zabalera, eta batzu 1,20 metro, 2 metro eta 3 metrora hemen ikusten duguna horrelako adibide bada. Ikusten dira ondareari lotutako elementuak, elementu horietako batzuk gaina desagertuak daudenak,
ikusten dira baserri munduari lotutako elementuak, arrantza munduari lotutakoak, naturari lotutakoak, edota bizimodu edo gizarteko kulturari lotutakoak, ez? Prozesioa bera agertzen da, dendak, sagardotegiak nun zeuden, sagastiak nun zeuden. Zein zehaztapenekin, etxeak, baserrien izenak, leizak, errekak, batzutan ere agertzen da bertoko fauna. Erakusten du kezka bat ingurumenarekin, bai herriarekin. Sobre todo neguan, ditxarrakin eta gauakin, bere mapak hemen mahai gainean jarriak egiten, eta ni txikia nintzen, eta beti enbiri horrekin, bera bazituen rotuladore honak, eta nik beti etzian usten marrasten. Hunditzen joan heinean, usten zian, nolako telatuak berak markatzen zituen iskinak, gorriz, eta nik gorriz betetzen erdila, eta, bueno, zeo zer, bada hor, nire parte txiki bat, baina, bueno. Hasieran ikusita, ematen du bi mapa antzekoa direla, baina ikusten duzu batean igual indar gehiago jarri duela biriak eta baserriak jartzen, eta hurrengoan berriz gobara, iturriak eta txorila nun gelditzen ziren, edo segatokia zein ziren, ez dire tematikoak, nazten ju, bino badu hor evoluzio bat, ez? Ez dire bi iguala direnik. Beraz izen 60. hamarkadan honekin, eta bukatu zuen, ia hil arte segitu zen honekin, orduan, 89an hiltzen, pasatu zituen ia 30 urte, ez beti berdin, hor ikusten da bolara batzutan gehiago, bestetan gutxiago. Nun harrapatzen zituzten almejak, tretxuak eta bertako izenak. Alegia hor beste aberastasun bada, bertako euskeran daudela horiek, eta horrek pixka bat hitz egiten du gaur egun biokultura bezala ezagutzen den horretaz, ez? Ez da erreza topatzea olako testigantzak idatziz eta ere gutxiago marrastuta horren zehaztapenekin eta maitasuna nabaritzen da ere. Eta hor daukaguna da, transmisio hori guztia, beak, hamarkada jasozuna eta belaunaldi transmititu dana, berak hor jarri digu guztia, ez? Orduan, ikaragarria normalean gauza hauek artxiboetan ez dialako egoten, normalean ahozkotasunean transmititu izan dialako, baino hor Maximok egintzuna da ikaragarrizko lana, ez ahozkotasunean transmititzeko bakarrik, ziur asko egingo zuen familian edo saiatuko zen, baizik eta plano bidez, marrazki bidez egiteko, eta bestadetik modu idatzian, bai bertxotan eta bai prosan ere. Guretzat hilo bakentzat. Ikusten zuelako dena nola galtzen ari zen. Eta gero bestela ere bai, herrian zabaltzea berak nahi zuen. Ikusten horregatik nahi zituela kuadernoak liburu itxurakin egin, ez? Osagarriak diren kuadernoak, bertan euskara klasiko erabiltzen da, euskara bat konplexurik gabekoa eta oso interesgarria hitz egiten den moduan saiatzen da, idazten narrazio txikiak, bertsoak ere, eta laguntzen ditu ere batzutan irudiekin. Denboran bidaiatzea bezala. Bandela 100 urteko Hondarribia ikustia bezala. Ez bakarrikan paisajeak eta kontatzen zuen gauzakin, deskribatzen duelako oso ondo, baita ere kontatzen zuelako anekdota asko, eta beretzat oso importantea zen hitz egitea, hizkera nola kontatzen ziren gauzak bertzotan, solasten, jolasten. Baita da, aitzia bezala nola hitz egiten zuten orduan. Hitz jolasak, bertzoak batek erantzun xirikatu. Denak badugu zerbait gogoangarri jarria du berak. Orduan, berak kontatzen du, auzo bakotxan ezagutzen zituen baserritan, bizi zirenaken historiak. Hori da. Baserri bakoitzari hori idazten dio bertso pare bat edo bi edo lau. Hasi zen auzo bat eta horko baserri guztiak jartzen zion gaina baserrian dibujoa bera horitzen zen bezala edo, eta gero hurrengoa, eta gero hurrengoa. Arraroa dena ere belaunaldi horiek hori islatzea eta ere gehiago idaztea, eta idaztea euskeraz. Horrek ere gure hizkuntzarekiko zaletasuna erakusten du, eta horrez gain ere aberastasuna. Eta gero koloretan idazten dure bai, bertzotan, prosan, eta oso berezia dire. Kuadernoak idatzi zituenean, hasi zen eztabaidak euskaraz idazten, H bai edo H-rik ez. Eta orduan, H-ak, guriak, sartu zituen H guztiak toki guztitan. Toki guztitan. Interesa bazuen, hori euskararekin. Eta izen hobetzen. Eta autodidakta zen hortan gainera. Euskeraz idazteko ere, zeiten zuen, euskeraz irakurri,
eta hor bere idazteko modu aldatu zuen, nahi zuen batuaz bezala idatzi. Plano ez gain, kuadernoek beraiek eman dezaketen informazioa ikaragarria, altxorrizugarria da eta ikaragarrizko balioa da. Euskaltzaindiak egin zuen Hondarribiko toponimian ofiziala liburua edo eta asko atera zuten bere mapatatik, berekin hitz egin zuten horretatik edo. Bera zen toponimoen kolekzionista bezala, ez? Baude toponimo batzuk ezagutzen ez genitunak, guri balio izan zigun errotarri toponimoak, ez? Horrela hasi zen pixka bate bai kontu hau. Bai, nahi zuen guk ikastia. Zen hori, xirika, bere modura, beti gauza beti bigarren zentzu batekin. Pentsatu arazten zizun hitz egiteko modua bazeukan, eta hili hartzen ere bai. Dena oinez, etortzen zen baserrira eta teetikan esaten zuen. Badago esperantzik, bazkaltzeko esperantzarik, badago esperantzik, edo esperantza hundila Bernardo Guriak esaten zuen, ez? Emango genien bazkaltzen edo ez, eta beti eta gero bazkaltzen genuen, beti bertsoak ikusten. Makinankin idazten hasi zenean, lako behatz handiekin, eta banaka, klonk, klonk. Nola idatzi zen, hitzak etzen dituela ezagutzen, eta gainera, beti dena egiten zuela bigarren zentzu batekin edo ez, bere idazteko edo hitz egiteko modu horrekin, batzutan zen examen bat pasatzea bezala. Presillo batekin, ai, eta bera biraka onduan, espera. Ze bat elementu genituen, ze bizipen motak genituen, ze harreman genituen pertsonak gure artean, eta iruditzen zait haratago dijoan zerbait badela. Ez dela soilik Hondarribiren ikuspegitik aztertzeko modukoa, baizik ikuspegi global batetik ere gure kantxo honetan nola bizi ginen aztertzeko moduko lana ere badela. Orain ikusiko bazun hau egin behar duguna, nik uste dut lehenengo oso konten egongo zela. Oso konten egongo zen, jendeak kapazitatea edukitzeko, hau ez da galduko, eta ara hemen zerrekin ikasiko duzuten. Mapak ikusten badit dituzte, beti ikasiko dute zerbait. Eta berak hori nahi zuen, hori ez galtzia. Eta bai, nik uste dut oso konten egongo zela. Konten egongo zela. Zeren berak egin zuena balioko zuen zerbaiterako eta ikusiko zuen jendeak eta etzen ahaztuko lehengo gauzak, ez?